Kaixok, ongi etorriak beste astebetez, txorienera, hemen gaude, Biteli eta Iturri eta, oinari ginen hori, pinoa egiten ere da hori, eta ni egizan moldatzen, ni oso, badakit ezkoek iribiltzen. Bai, ni nahiko titiritero izan naiz, Artista zara. Artista ez, baina, ez dakizu, Danian abila, baina txarra Danian, bai, hola, erdi, ja danertarako. Sukaldean eta aurkezle lanetan, ona, beraz, aurkeztu zein biozun. Gaur, astelen gozoa da honetan, zagartarta bat ekarri dizuet. Ez berdina, ze, nire suposatzen dut, zu gain ez egite zenuen inori, zagartarta bat badagona birrintzen dana esnea, irina, arrautzak, zagarra ere bai, gero molde batean sartu, ez zenuen egin. Badago errezeta bat oso goxua geratzen dana, txorienen egin daukau, nik badakit nik egin duela 6 urte, eta hori da, osagai guztiak zagar tarta arrautzak, irina, sukria, esnegaina, zagarra, dana birrindu, olako molde batean sartu, eta geratzen da bizkotxo antzeko bat, zagar zapore duna oso goxua, eta guk horri bueltat emango dio, egingo duguna hori, baina zagarrak ataletan emango ditu eta gozokile krema bat erdian. Hoberena izango da kontatzen nola egingo dugun eta lanian hastea. Lehen bizi gozogile krema bat ingo dugu, horretarako esnea berotzen jarriko du vainilla pixkatekin, arrautzak eta azukrea, hartu almidoia eta irina dena nahasi, eta erori esnetara botako du. Utzi 5 minutuz irakiten eta prest dagoenean gorde. Bestaldetik zagarrak zuritu eta ziek eta irakiten jarriko ditu urarekin. Horrekin gero jalea bat ingo dugu. Zagarrak zuritu eta xerra finetan moztu. Bestaldetik, arrautzak, irina, azukrea, gurina, esnegaina eta altzagarria nahasiko ditugu, labeko erretilo bat hartu, gurinez da irinez igurtzi eta gero geruzaka muntatuko dugu. Orea, gero zagarrak, gozogile krema, orea, zagarrak eta labera. Atera, jalearekin margotu eta listo, kalisto. Orduan, esan dakoa, nire hemen zagarratzu zuritzen hasi naiz, eta hemen dauzkat azalak eta bere bihotzak eta honek hemen dauzkat, eta hauek ingo dituguna da gero urarekin irekin, eta hori lehen iten gendun, gaur egun zagartarta albertxiko mermeladakin da nola margatzen dan. Distira moteko, ez? Hori da, hemen iten dana ura irekin, ordu erdi zeukiten dugu azal guzti horiek eta honek bere pektina botatzen du. Hau da, loditu iten du hori. Iragazi, eta gero bere likidoa, lortzen dugun likidoan pixua azukretan, 20 minutuz irekiten euki, eta holako gelatina antzeko bat geratzen zaigu ostutzen denean, eta horrekin margotuko du zagar zapore gehiago daukana. Baina lehenengo gozogile krema ingo du, gozogile krema ontzeko, bakizu hemen esnearekin kanela, limoia, vainilla, nahi duzuena jarri, ni vainilla likidoare beliko dut, eta beste, goportxo batean ingo dituguna da, 6 arrautza gorringo, 20 gramo hartu almidoia eta irina, 20 bakoitzetik, 100 azukrea, eta vainilla likidoa. Hau hasiko ditut, eta berua dagoenean ona bota, eta gozogile krema bat, betikoa, hemen batzuk arrautza gehiago botatzen diote, bestatzuk gorringoa, nahi duzuena. Orduan, lana. Hori bai, sabote txiki bat indizu. Bai, bakit ez duzula errege zagarrak arrizta? Ez, amanera joan nintzen antzo eta zagarrak bertakoa dira, ez dakize zagar dien. Nik uste nuen, egia esan errege zagarran itxura badukate, hau grisana, baina ez dira. Oso goxuak, bizi puntu batekin, eta, ikusten duzu hemen, xomorroak eta dauzkate, eta hemen ibili nahi zuritzeko garaian, hortik batetik atera inda holako inkilinoa. Antzema da, etxekoa dira. Etxekoa dira. Hauek, etxekoa dira, 100%. Hortukuak edo baratzekoak. Hartu bizauen errege zagarrak, eta zagar honek ez dauki monarkiakin inungo zerikusirik, ez dakit igual errege zagarra deitzen dien urrezko kolorea daukielako edo, baina, zuek ezagutuko dituzue, ze oso ezagunak die, eta zapori handia gazigozuak, testuran areatsuak, baina oso urtsuak dira. Orduan horrek itzen dau oso aproposak izatea, olako konpotak itxeko, laberatzeko, eta olako prestakuntzantzako. Baina ziur honek bebai, zigorren mandorin baserrikoak, primerakoa dela. Merkiagoak. Merkiagoa zuretzako bai behintzat? Hombre, niretzako eta beste norbaitentzako. Hemendik gure etxera kiwiak eta zagarra lapurtzen etortzen da nahi, honek egin diezaiola. Benetan? Lapurra daukotzue? Kiwiak, lapurra, magiaz desagertu egiten dira. Gure kiwia batez ere, lehen txakurra zeukenean amak, zaunkaiten zuen arek, eta ez, baina txakurrek ez daukagunetik... Ze kasualidadia, ez da? Bai, kiwiak gutxi ematen dute urtetik urtera, triste daude, kai hiltzalako, eta
ez dute horren beste kiwi ematen hemendik aurrera. Bueno, hemendik abisua, bakigu, nortzu sarien, nun bizi sarien, da, bai, lapurretan joango gara. Hori ere, bai. Ez hartu, azkenean, ez dakit nik uste zentzuzkoa dela, baina ez hartu zuena ez dana, ez? Askotan ematen dau, hortuak, batzuk badauki holan, sasi artian dauz, eta batzuk bestuta dauz, baina beste batzuk ez dauz, eta hor, errepidian onduan egotiak, ez dau esan, eskubidea daukozula, horko piperrak eta tomatiak hartzeko. Eta horrekin jendea lotzatzen da pixka, tomateak baratzetan da, baina sagarrondoak, aranak, gereziak eta hartuta, hor, bide bazterrean dolako zubaitza hartuta. Parkatu, gurea dala hori. Bai. Eta, ez dakit, ez ziren eukan nahikoa txoriekin, baina hartu, eta, venga, handi pasatzen dena, eta egia da gure etxera etorrin behar da. Ez da bide bat pasatzen dela handik, eta pasatzen da, bitxo ze kiwi politak eta kiwi agartzen, ez. Gure kiwietara joan egin behar da, ara. Eta joatean dana badaki zer dagoen da. Igual kiwiak ez, baina sagarrak hartzen dago ez, badakixe, dala seinale usta onana eta oparotasunana da. Aitzakin bat edo topatzearen. Eta, bueno, horri bai, sagarrak badauka euskal kulturan garrantzia handixa, ez? Sagardantza izen dugu, euskal reixan sagardoa asko ekoizten da, eta bueno, erlijioakin olan alderatuta, liskarrakin eta debekuakin bebai, ez? Eba eta bere sagarrakin hor, erlaxionatzen da. Beraz, egisa sagarrak kulturan badaukala pixua handixa, eta gastronomian, bebai, kasunetan tarta bat eingo, eta sagar tartak zenbat desberdin dauzen dut, tatin tarta, krema eta sagarrana, bizkotxua, badau azkarra, badau apurtxo bat komplikago, sagarratatik danak. Oindala gutxi gainera, oindala urte batzuk, Ego Euskal Herrixak da Ipar Euskal Herrixak elkartu inzien, eta joan zien Europara Euskal Sagarduan zigilua da jatorrizko izendapena lortzeko naia. Eta, bueno, lortu dago eta gore egun, Euskal Sagardua dago jatorrizko izendapenakin. Honena, goxuena. Guretzako, egia da niri Asturiaseko sagardua ez zait, goxua dago, baina ez zait gustatzen horren beste. Eta gero kultura handia daukate, Bretañan ere sagardo asko hartzen dute, gainolako poto berezi batzuetan hartzen dute, eta nien naiz aditua sagardotan, baina ni gustatzen ezik, ero ez, baina egia da gurekin bidaietan etortzen den bat oso aditua dela sagardotan, eta arek, atatzen honek gure sagardoarekin konparatuta, eta ez dakit zer da. Sagardoak egisa da, pila dauzela bebai dultzia, kaputxoa garratzauak, apar gehixaukin, apar gutxiaukin, eta gustoko gauzia dela, baina gu itxuta gauz hemen euskal sagardora. Eta segur nik, galdera bat bota nahi dotzut, zezuk, sagarrondua daukotzu honetan, edo, amak, familixak, baina zuk izendakoak, zenbatero jaso bidie sagarrak. Zen lehen, esaten zan, basaritxarrek eta jasotzen zituztela 15 egunero. 15 egunero joen, eta lurretik lurrien zauzenak, eta bartzen zituzten ondo zauzenak. Eta ontxe gaur egun, bildualdei bakar baten itxen dabela jendiak, eta horrek gure dauzan, batzuk hartze dituztela gordinik, ondo heldu gabe? Heldu gabe, eta berde, egi. Batzuk, ez dakite zuk horren berri daukotzu. Lurrean daudenak egia da jasotzen juten gara, ondo baldin badaude, beti noski. Galdi! Hemen, irakiten hasi da, kanela, ero vainilla adarra, ero limoia erabiliko garen nuke, ontzen, hemen bota beharko esne hortan eta utzi pixkat infusionatzen sabore hartzeko. Beste erabilidonez, likidoa vainilla ez. Gurean egia da, eroriak badaude jasotzen juten gara, eta gero ja bestela helduta daudenean, jaso ititu, baina hola namagoste... behar ditu, eta behar ditugun, guk ez ditugulako, ez saltzen, ez berarekin sagardu baiten, ez ezer, guk etxerako ere ditu, egia da, nire amana astero noala, eta nik, behin baino gehiotan esan dudana hemen da, sagarrak han nahonean amanean jan alditu 4-5 sagar. Hau da, nago belarra mozten hartze du sagar bat, eta jan itxot. Etxeran ematen du beti potzakara, eta bukatzen du konpota bat egiten, zestitut jaten. Han daude etxian, eta umiei eta ematen dizkiet hori bai, baina ez ditut jaten. Eta ezberdintasuna etxekoak eta baina beritzen dut, gero urtean zehar ez daudenean erosten baditut, etxekoak han daukat, fruta alako plater bat, sukaldean, etxera ekartzen ditudanean, sukaldean sartu eta sagar usaina dago.
Osea, bertakoak, etxekoak, beste usaia eta usaia saltzen. Besteak erositakoak jartzen ditut eta horrek usaina gutxixo dauki, gutxixo. Baina, bueno, hainbat errezetetan erabil da, Patrik, pastelak eta erabili esan ditu, baina, bueno, aragietan da, txerriarekin oso ondo geratzen da, ni bizkaitar saltzari beti botatzen diot, oiaskoa sagar saltzarekin, sagardo saltzarekin oso goxua geratzen da. Orduan, bueno, erabilpena badituela, eta osasuntxua da. Urpila bat. Hori da. Kaloria gutxi, urpila bat, zuntz pila bat, bai, beraz, osasunerako onena. Lehen esaten zan, osasuntxuena sagar bat jatia. Sagar bat eta listot. Izan da beti osasunan simbolo edo seinale, beti. Sagar batekin eta intxaurrekin, salbu gara. Hori da, abitxu, postre ona. Normalien, lurrien egoten dien sagarrai, detzangako sagar txoroak. Bai, abitxu nigenekin izena. Koitxauak. Bai, da idie, igual batzuk helduta dauzenak, baina beste batzuk gaitzak jota edo putxo bat txarto dauzenak. Orduan, normalian sagardote gixetan eta lehen itxen zan horrekin, lehengo zuku bat, eta horre ditzen gakon zizarra. Eta zizarrai, ez da guk gaur egon gara berbaitxen pitxarra zauen, hori da, lehengo zukua atatzen dena. Lehen zukua, hori ez da. Da, beste gauza bat, hartzidura txiki badaukala, eta da, sagardua in baino lehen, horako sagarduan guztotxorik entzeko, hori eraten dozu. Hau da, mustioa hartitzen den bitartian, da likido hori eraten daue, ura purtxo batekin, eta horretarako erabiltzen ziren lehen horrek sagartxoruak lurrian zauzenak. Orduan, sagardua heltzen den bitartian, irrika hori asetzeko, hau eraten zen, pitxarra edo zizarra. Eta bai, balixo dago horrek sagartxoruak mermelada eta itxeko. Jendeak horretarako erabiltzen ditu. Hau guk, ni jatetxetan lan egiten nuen, jalea egiten genuen, sasi jalea bat egiten genuen, eta zana, hori, oin barduan hemen, urez estaliko dut hau, eta zan, bere zuritutako azalak, gero bihotzak, hau irakiten urarekin izaten genuen, han usten genuen, denbora zukaldean zian platxa gainean usten genuen, eta gogoratzen ginenean jasotzen genuen, iragaziten genuen, eta ostutzen zanean geratzen zan, azkenean pektina daukanez, eta pektina da azkenean, sagarra daukan zerbait gero loditu marmela batzuk eta azukrea espadiote gehiago nahi, egiten dute sagarran pektina erabiltzen dute, eta horrek gorputza ematen dio marmelada horri, azukrea gehiago gehitu gabe. Eta hone daukan hori, lortzen dugulako likido transparente bat, baina gelatina itxura daukala. Eta berez badago, jalea, gero konserban egiten du, jendeak egiten du sagar bat, kilo bat hartu sagar, ordu erdiz irakin, gero likido hori hartu iragaziten da trapu batetik, ondo iragazi, eta hortik lortzen dan likidoaren pisua berdina azukrea. 10 minutu, 20 minutu duki irakiten, eta horan loditzen juten da, eta gero hori atera eta pototan gorde, eta mermelada izango zen moduen, erabiltzen duzu, jalea hori ontzeko, nahi duzun, gozaltzeko erabili alda. Kontutan izan, azukre pila daukala. Hau da, lortzen duen likidoa, hemen litro erdi lortzen badut, kilo erdi azukre. Eta gero horreki... Gozagarri moduan erabiltzeko. Neurri neurrixak inabili bida. Oin. Dana bezala, Patri. Dana bezala. Zagarrak ere osasuntxua dira, baina egun ez dituzu 2 kilo zagar jango. Ez dut denborarik ematen bez. Denbora beti ematen du. Danerako ematen du denbora. Baina gisa da, zagarra jateko, 2 kilo zagar jateko, eta egun baten jaten bozu be ez da ze pasako. Baina, horretarako goguak hau diozu. Egisa normalian azukriak geixau deitzen dutela. Hemen, uretan sartzen ditu zagarra, bakizu oxidatu egiten dira. Oxidatzia, iluntzia, ez dago esan nahi zaporean eta eragini sortzen dira. Bakarri da, itxura aldetik, itxusiago geratzen dela. Ez baduzu sartzen, berdin da. Hau, irakiten hasi da, zagarrak hemen, gozogile krema egin da, hau, gorde barba dugu batetik bestera, horrek uste duzu, geruza bat nola egiten nahi zaion, gainean geruza bat, honi plastikoa jarriko genioke, sukaldeko plastikoa pegauta, esan geruza hori ingo. Gero egia esan hau krema jungo danez pastelaren erdian, berdin zaite geruzaitea. Ondo birrindu eta listo. Oin, hartuko ditut, eta ingo dituguna da, haul batzeko jungo dan nasketa. Dala, 2 arrautza,
azukrea, gurina, irina, esnegaina, eta hau da altzagarria. Holako bizkotxoetako erabiltzen den altzagarria. Legami kimikoa ditzen dara. Hori da, 15 gramo erolako sobretxo batero. Orduan, hauek hartut eta ana naziko ditugu holako gopor batean, inalde irabiagailuarekin, edo adaska batekin, ze hau gurina hau pomada erandokat, orduan ez dago inungo arazoik. Lehenengo beti arrautzetatik hasi, zegatik, irina eta botatzen badu, eta ero arrautzak, eta azalen bajuten bada, harrapatzeko zailagoa. Bai. Truko. Oso ondo. Atzo nizun, parkatu, mostea berriro ere. Atzo nuen esan, nik legunean lagun batzuit truko bat kontatu nien, bai? Ibarrako piperrak, herriako piperrak, hori erabiltzen dugun guztietan lehenengo hori egin. Eta olio hortan gero, patata tortilla bat egin, legatza arrautzestatu, beti, baina ja saporea daukan olio hortan. Lehengunean egon nintzen, ari hortara, ze hortuan pila badauzkat piparrak, eta Gernikako piperrak, eta Ibarrako piperrak, bixetatik pila dauzkat. Eta lehengunean errezetako lan topatzen, ze piperrak, Gernikako piperrak, beti pixat berdin, ez? Eta lehengunean paella bat, paella, tolan arroz bat haundixa, aragixakin eta hori ez, lehengo, piperrak, Gernikako piperrak frijitu, eta gero olixo horretan bertan aragixa, eta gero olixo horretan bertan gero danak kendu, eta ja arroza egin, barazkixekin eta. Da esan dut behitu, astebururako, bakit ondoikan asko faltua, ja astebururan pentsatzen, astelenetik, baina hori egin bihot. Zigor, nik beste galdera badauka zuretzako, zenbat sagar mota ezagutze dituzu? Edo zuek etxian, sagar mota ezagutze dituzue? Gutxi. Bai, ez? Holan ekusita eta jakingo nukena Errege Sagarra, Granny Smith, Pink Lady, gero, Errexil Sagarra, Errexil Sagarra ezagutzen dut, ondo, hori bai txikila eta bizia dago bezala. Baina holan, Ez dakigu, baina hori da. Lau edo bost ezagutze ditugu asko jota. Eta Astigarragan, asko ezagutze dituzte. Batez taberna barri baten zabaldu daude sagar taberna bat. Azaldu hori, nola hori? Baina zein dabe, pintxopote moruan sagarrak atara, ose eitzen dago hor. Hau dator, cider barretik, hau da, ingelesez cider bar guretako, sagardo taberna izango bazan geixau, eta egisa da, bindala urte batzuk hasi ziela, garagardotegiak zabaltzen, hau da, bakarrik, garagardo artisagoak eta zerbitzatzen zituztenak, Astigarragan berdin egin dabe, baina sagardoak. Eta horregatxi dauzki 12 txorrota, eta txorrota bakoitzan bada sagardo mota bat. Eta han dituzte 7 sagar baritate desberdin. Esango dut izenak da ia ezagunak itxegatzen. Eta, parkatu Patrik, aldera? Zer dira, sagardo ezberdinak, baina hemengo sagardoak ero kanpoko sagardoak ere bat? Kanpokoa sagardoa bai, daukie barrukuak eta kanpokoa daukie italiarrak, frantzesak, ingelesak, alemanak, eta antxe petritegiko jabiak, Argoitz eta Ainara, itxen dabi horrek aukeratu, aukeraketa hain. Niko dakotzut, sagarran baritateak, ia ezagutze itxuskun, izenak behintzat hemengo pentsatzen Goikoetxe, Txalaka, Moko, Urtebi handi, hori naukan entzun da, Patzolu, Mosolu, Mosolu sagarra? Mosolu sagarra bai. Guk txorienen izan ditugu, sagardo elkartekuak, 2 aldiz izan ditugu sagar barietaten arte, ze sagardo egiteko, hainbat eta hainbat euskal sagardo egiteko, hor badaude batzuk hautatua diena, eta hor esan dituzun batzuk hor daude. Eta, baina, gehien erabiltzen dienak azkenen, eta denek antzekoak erabiltzen dituzte, dira, ustot, 5-10 bat erolan bakare, baina izan dira, ez da, eta aztakeri, ez da, izan sagar mota, teorian erabili aldiren, hemengo euskal sagardo barruan. Pila badauz, eta gero frantzez sagarra. Ni mosolu ez bostan hor baitxek. Betxu, zelako mosolua dauzen hor parien, pentsako nagoen, beste gauza. Gure kuadriako WhatsAppa bakizu nola daitzen da? Mosoluak? Ez, mosolo kuadria. Mosolo kuadria. Eta agertzen dira, gure zago mosoloak ontzak diaz. Bizkaian gure zago mosoloa ontza. Eta ontza da, eta baita, eta mosolo, da behitza mosolo, txotxoloa, nietako hori zen da betitani. Gudeko mosolo kuadria, eta argazkian agertzen dira, 4 mosolo, begika handi zabal egin dagoela begira. Ontzak. Gurea da mosolo kuadria. Taberna honetan, itxen dagoena hori ez, txorrotatik fresko atara sagardua
zuzenian, ez? Orduan, ondo dauz, gisa da, oitxuta gauzela, garagardua horan eskatzera, baina zagardua inoiz ez da eskaten neurri txikixetan, beti botila hundixetan, eta orduan, oitxuria hori kentzeko eta gaztientzako hurbiltzeko gehiago zagarduan kultura, horretako taberna hau, beraz, jondiko gara bizitan. Jefia astigarrakoa dago. Jefiak jarri du, 115 zagar mota daude denominazioan sartzeko. Izendapena. Patri, irina eta altzagarria. Hau da, lehenengo, gurina ikusi zuen pomada eran zegoen biguna, orduan, dena nazi ditut hor, azukrea, gurina, arrautzak eta esnegaina, eta oin lehorra bota izkiot. Hau dala, irina eta altzagarria. Hau ere, ondo nazi. Zare bili behar poliki ez jaisteko eta lasai honek altzagarria daukan gainera altzauko da, Eta hau izango da zigor, geruza ezberdinetan. Hau da oinarria, hau azpiko oinarrian jungo da, geruza. Igual badu bateon bat ontxei piztu daula telebista da ontxa bialetxorien ikusten, zagar tarta bat etxen gabiz, geruza ezberdinekin. Alde batetik, hau da gosogile krema, edo pastel krema batzundako, krema frantzez ezagunetarikoa, 1680an sortutakoa, beraz badi urte batzuk, Justor, irureta amaikian, justor. Laro eta amaikian. Laro eta amaikian izan zen. François Masialot, sukaldarixak, sortu zauena, eta badau normala dana, guk ezagutzen duguna, arrautzak, azukria, esnia eta irina daukana. Eta gero badauz barietate desberdinak, zaporietakoak, badau txokolateana, kafiana, badau errona daukana. Gero dau printzesa krema, dala gosogile krema, eta arrautz zuringoak elur puntuan, hori da, printzesa krema. Dala oso antzarakoa zain honore kremana, baina zain honore kreman izan bida merengeaia sortutakoa. Gero dau krema diplomatikoa, dala hau gehi xantillia, hau da esnegaina. Gero beste zelan zanin genduna, merengue italiarrarekin, gosogile krema gehi merengue italiarra. Bai, ama hori indala gutxin ginen. Bai, horredeko izena baita diplomatikoa zen bat eta bestean noiz moratzen. Bueno, klasiko handia gosogile krema, eta beste klasiko handia da, garai batean beti iten zara, gaur egun, badauzkagulako erretiloa labekoak direnak, silikon askoak ez dienak itxasten, eta badauzkagu labeko papera, eta, gu gure garaian eskolan erakutsi ziguten, eta beti erabilizen duguna, gurina, geruza bat ematea oinarri guztian, eta gero irina. Orduan, hauek, emango dizkigu, eta honekin normalean, ia beti ez da itxasten ezer. Orduan, beti atatzen da merkegoa, papela eta erabiltzia baino, eta gurina beharrean, ekilore olioa, edozein koipe erabili dezakegu, Gero baita erabili behar dugu, irin pixka botako dio, eta ingo duguna da, irina, danetik zabaldu, hori hartu, eta golpetxo txikiak eman da, ungoa danetik irina barat, eta ikusten duzu ze geruza geratzen den hemen, non gurina eta irina dauzkan, eta honek ekingo du, gero itxastia hemen botatzen dugun, bizkotxoa, edo dena delakoa. Hau, klasiko handixa da, zigorrek egin jauena, gosogile krema bai klasiko handixa da, eta klasiko handixa danez, postre desberdinetarako erabiltzen da oinarri bezala, eta postre askotako betegarri bezala, bebai, eta gaur egun horrek egin dau, gosogile krema danak ez izatia gosogile krema klasikoa edo betikoa, ez? Batzuek egiten jakie, honek, loditzeko gehigarri desberdinak, arrautzak biharrian ukitze dituzte beste gauza batzuk, hautzak, vainilla bebai esentzian joaten da vainilla adarrian baino, eta, gosogile krema danak gaur egun ez diela... Egia da gosogintzan erabiltzen den, gehien erabiltzen dena. Hautzana da. Hautzana, egia, eta badauka bere zentzua azkenean, eta bestela arrautza erabiltzen dute arrautz pasterizatua, ero arrautza hautzean dauan arrautza. Ezin dira arrizatu, holako krema datein eta gaizki jartzea. Orduan, nik gehien ezagutzen duana da hautzezkoa, eta egia da gozoa da, eta da hautz batzuk urarekin hasi, birrindu egiten dozu, eta geratzen da gaina kolore hau daukan holako krema bat. Nik hemen nahi eta egin dut azukre beltzarekin gero geruzak, uste duzu, hau zurixkaua da, hau ilunagoa da, bestela gosogile krema niri azukre zuriarekin ningo genuke kolore hau geratuko litzaiake. Eta horretik egin du nahi eta gero geruzak nabaritzen dien ero ez, ikusteko, baina hori gero kontraste bat itxeko.
Eta hemen xerra mozteko orduan, bueno, xerra fin-finetan, eta gero ja muntatzea besterik ez zaigu falta, hasi, eta muntatzen hasiko gara, hemen daukagu gure jalea. Pixkanaka hor egozten, eta gero. Loditzen, oso ondo. Beste klasiko handi bat hirugarrena, badie Bergarako rellenuak. Eta Bergaran bikain kozinatzen da, baina konturatu die gaztiak eta helduak ez doiezela inbeste euren azokara. Orduan, sortu da olako mahai inguru bat, edo elikadura mahaia daitzen dana Bergarakoa, gauza horrek eta erabakitzeko. Orduan, konturatu ziren, eurak asokia zabaltzen zaren zapatu goizetan. Eta zapatu goizetan, jende desiente zauen, baina gaztiak bape. Agiakin, dana logo. Emote sotzien, nagixa apur bat esnatzia, asokara urbiltzia, da erostia. Eta orduan hasi ziren, beste ekimen batzuk hartzen da esaten. Asteazken atzaldetan zabaldu dio. Asokia? Asokia. Eta orduan, konturatu ziela, horrek erakartzen zitxula gutxinaka. Gero bebai, inzabien, merkatuen da asoken inguruan olako ikerketa bat, eta gaur egun zer erakartzen dago jendea bebai merkatutara, azkenean aukitzia olako esperientzia bat, jatetxe bat, txosna moruko bat, jendia gerturatzeko, da itzaki horrekin be, zeo zer erosteko. Zerbait hartzeko bertan geratzeko, eta... Hori da, geratzen gara, ez dakit, lagunakin gozaltzen edo poteotxo baten, eta gero ja, bitxartian, erosketak eitxe oso. Eta gisa da, ez dakit, hausnartu biko, hemen bai, txorien zuk ez dakit zepetzatzen dozun, ez dakit ze... Buelta bat emon, jendia berriz asokara bueltatzeko. Durangoko Merkatu Plaza, beldurra ematen du. Da, ez dakit, Walking Deadeko kapituloen bagak karatu behar dutean. Daude aukeran, ez dakit zema postu nik aurrez autu ditut, 10 postu zabalik, oin bi daude bakar. Bi. Aste buruetan, arrandegin bat irekitzen du, baina astean zehar, eta egia esan, aterpea dauka, politia da, postu bakoitza bere postua da, baina pena ematen duela. Orduan, hor da itza buelta bat eman nahian, eta holako toki bat ondo dagoena, gaina berriztu egin zana, eta nola bigarren bizi bat ematen dioten, eta batez ere, handauden postu guzti horiek irekitzea. Horrek esan adu hor, familiak egon direla ilusio batekin eta guzti hori itzin dela. Gauzia da, jende hori nola baitxara erakartzea, ez? Egisa da, ordute gixak, badaukala zer ikusisa, ze goixetan bakarrik zabaltzen da daue, jende gazian normalian lanian dau, baina alatabe, igual ez dakit, turnuetan edo atzalde zeitzen bozulan, edo goixian, ez dakit, antolatzen bazara, aldozula hortara jo. Gauzia da, ez da bera nahi, zapatu goixetan beha joan leik, kaleko merkatuetara, eta hausoko denetara, baina jende nagixa sartzen. Eta ez da bakarri nik uste merkatu, dira herriko dendeetekin behar. Bai, merkataritzakin orokorrean. Bai. Beraz, guk hemendik bakizue beti gultatzen dugula, gure hausoko dendak eta merkatuak bisitatzera eta han erostera, eta hola, jarraituko hau egiten. Ni erretzen nahi nintzen hor. Bai, lurruna egia esan, beroa da. Hemen, truko hon bat, zabaltzeko beko geruza, gurina taukan ez da, koiara pixkat, ur berotan nik hemen ur honetan sartu dut. Eta oin da, hau izango zen beko orea, gero bizkotxo baten orearen antzekoa izango zala, o bizkotxo bat, hau gero kozinatuko dana. Gero izango da, sagarrak horrela jungo gara danak irekitzen banan-banan. Eta honen gainean jungo da, gozogile krema. Berriro, ore hau, horrela berdin egingo dugu, hartu eta irekingo dugu koiara bero batekin. Zema, gero zamongotzu bi iru eta gero, gaineko, azkena izango da sagarra gero, azukre pixka bat, eta labea daukat, eunda iruetan gradutan, eta 50 bat minutu gutxienez behar ditu. Hemen truko horrek labana sartu, eta ea garbi ateratzen den, ez du balio. Zegatik, ze kontutan izan, hemen gozogile krema, pastel krema izango duela, eta orduan zikina beti ateratzen da. Orduan, ekututa pixkat, nabaritzen da inda dagoen eroez, eta bestela, denborak pixkat ematen dizkiozu, beste ordutxo bat utzi, 50 minutu beharrean. Bestela proba, ja hori bebai galdu da, errezta bat. Eta, hori da, egongo da erdi gordina ere barrukoa, eta, urrengorako, bakizu, gure txekolarian temperatura ondan, behar ditu, ez dakizema minutu.
Orduan? Gero jolastia da joetia deskubritzen, da ezagutzen zurela ba. Gaur egun ematen dago errezeta bat itxo dezula lehengo aldiz, eta ez pajatzu ondo ataratzen, zelako disgustua da ez dut berriz eingo, errezetak behin eta berriz errepikau bide. Bakitu segatxik kosinatzen dagoen hain ondo zure amamak, zure amak edo norbaitek, beti itxe dutu dago, errezeta berdinak. Nire amamatereri zelan eskako eta bir ondo aragibolak astero itxen baitxu. Eta orduan, perfekzionatzen joaten zara da puntua hartzen, da orduan erreztekin berdina bat. Tarta hau, igual inbiko zu, 3 aldiz, bitxu zelako ondo. Ze suertea berriro, frogatzen ibiltzeko hauek egiten. Zenidiek eskertuko zu, Hombre, denok, eta famili guztiak. Bueno, hau, tak berriro, jarri dut, garbitu dut, beroa, eta honekin, ikusten duzu zerrez zabaltzen den, paretetan itxatzi egiten dugu, eta esan dakoa, beste zagar geruza bat, honen gainean, azukre pixkatolan gainetik botako diogu, eta, labera, eta gero, honekin nik omenda izoski batekin ondo atara dugu, gozua gongo zan, izoski bat aldamenean daukala, ero, txantilli kremo bat, zeatik ez. Baina, hori utzi gozu hemen, azkenengo geruza, esan dakoa, azukre pixka bat gainetik, eta 50 minutu, labera, 160 graduta da. Eta zeitxo, gatoz, ostutzen danean, noski. Horrela, behiratuta, ematen du gelatina xafla bota izkiguna. Eta ez dauka ezer, bakarri da, zagarren da atalak ero, eta azukria, besterik ez. Gure bizkotxua gora egin du, eta ero, Sumendi badan. Bai, holako bat. Honekin, brilloa emateaz gain, Zaporea, kriston zaporea emango jo, zahar zapore goxua, eta margotu ondoren, hor daukat txantilli pixka bat, arrotuta, gaur eskerrak aldez jundala, ze bestela hor gutxia gongo zen. Etzan ez bere. Nola harrapatu duzu goiz? Kontatuko digu nola harrapatu dugu goizean? Gure postrearekin bauka zekusia? Bauka zerikusia bai. Ondarrak garbitzen. Zigorrak egiten daben bezala, prestakuntza batzuk, non, bieditxuen 4-6 ordu lehen hautik olan prestakizun baditxia, nik ekartze ditxutin da, edo txorien eitxe ditxut, programia hasi baino lehen. Eta enjot eta gero joanaz makillajera. Soberan geratu dana, hemen utzi dut, heldunaz, eta batean, etzan esebe geratzen. Ezer? Eta nik gelditu induala zen. Ales, baina nik uste hori patri behar duela, orain dik eta ez da izuelo. Hau bai! Hola, joia, hor antzasi joan. Baina, galdetu baino lehen hau jadei hau. Hau, ez da bizkotxoa barruko geruza ez dala egin. Gozogile krema da. Orduan, hemen apainduko pixkat. Hala. Eta, listo gongo zan, gure zagar eta krema tarta. Itali? Joe. Pregoko lehengo... Oso polilla ez da garatzen. Bueno, bai. Gaur egun eramaten diolan jari okorreko posteretan. Bai, bat dago, kulan deitzen dara. Eta egiten zuen duzu inoiz? Oso goxua, Bai, zahartzako dut, Gainera, bere puntua sukrien ebe bai, oso ona. Ez, baina gaur egun gazta tarta bat eskatzen duzu, eta bebe barrutik, holan dau. Modan dau. Zigo, zun modan zauzu. Zagarra gainera, ematen du ez da, baina ia ordu bete izan dugu labean, eta zagarra egin da geratzen da, Bideli, izoski da falta zaio honi. Bai. Eta egin, esan du lehen, izoski ero ez ne gaina. Nik ingotzut, baina ni honekin geratzen az, Venga. Eta, zigor, izoskixa eskatu estasunez, ekarrikotzut klasiko handi bat, edo, ez dakit, 80garren edo 80garren hamarkadan egoten ziren horrek izoskixak ziela limoi baten. Bai, irekita eta ero barruan sartun da hori... Hori krema, hori ekarriko. Bika, etxean egiteko aukera dago hori, Etxean egiteko, holan, era, artisau baten. Eta oso erresa da, azkenian, lau osagai, esne gozokixa, 3. Ze hau menda da apaintzeko apurtxo. Beraz, esne gozokixa, esne gaia, eta limoi aukitzen bozu etxean, postre hau inzeike. Limoiak hartu, puntak ebaki eta sukua atarako.
Sukua esne gozokisekin da limoi baten birrindurakin nahaziko, eta gero esne gaina gehitxu eta arrotu egingo. Limoia krema horrekin bete eta 4 orduz izoztuko. Eta gero menda ostotxo batzukin zerbitzatu. Beraz, erabeliko limoi bat birrindura itxeko, eta beste 3 jateko. Hau da, ontzi moduan. Orduan, inbidi 2 mosketa. Lehengo, holan bat. Oinarri izateko. Bai, oinarri izateko, hau da, holan jarteko. Eta bestia izango da, apurtxo bat, zabalaua, eta gero limoianik holan atarako. Nikin daukat hau, baina itxasontziak izango zen moduan. Hau da. Erditik zabaldu. Erditik zabaldu hemen oinarritxoan moztu, eta erditik zabaldu, eta erdi bakoitza guztu, eta erdi bakoitza bete. Beitu. Bai, bueno, hori ustutzeko garaian da errexo ateratzen dalako gehien bat, ez? Eta hauek, badira gaur egun, bueno, legunen kontuatu nintzen, jostailu dendetan eta saltzen dituzte, moldetxo hauek eta silikonazkoak eta gero etxean izoskiak egin ahal izateko norberak, ez? Eta, bueno, ez da ideia txarra, hortik hasten bagara, bintzat, etxe hortan jango dituzten izoskiak, osasuntxuak, zezuk ikusiko ze azukre botatzen diozun, maila zenba botatzen diozun, erabiltzen dituzun lehen gaiak eta ze kalitatezkoak ero diren, orduan, alde hortatik nik uste dute hobea dela, ez? Honi badauz, batzuk behitxunik eskuakin inot, eta holan, nahiko, holan geratzen da, edadontzi bat, garrantzitsua, asixak ez aukitzea. Bale, bai. Eta, saltza dituzte, limoiak eta sukutzeko, holako gailu bat... Berezia? Honetarako, ez dakitzu lan... bat bakarri dela, hori, sukutzekoa, laraina sukutzekoa. Bai. Baina, boltia monda da... Dola nazteko, jarriko temen argazki bat, erakutziko zuri belen argazki bat, eta olako bat. Orduan, hori danago esitzen, limoiekin. Vale. Eta hemen, ezer baino lehen, ezberdintasuna, bakizu hor daudela izoskiak eta sorbeteak. Izoskiak zer daukate oinarrian? Horrek esnea erabiltzen da oinarrian, orduan, hau, izoski izango zen, ze sorbetea bakarrik izango zen, zuku bat, normalean fruta adunak, beti horiek dira sorbeteak. Horiek ez dute esnerik, ez esne gainik izaten. Eta horrek izaten da, zuku azuke fruta erabili nahi duzuen zukua, gehi, gozagarri bat, eta batzutan arrautza zuringoa eta botatzen zaio horri gorputza emateko. Eta hori bai, etxean egiten dituzuen izoskiak ez dira izango saltzen dituzten izoskiden eta saltzen dituzten moduko krematxuak. Azkenean etxean izoztu ingo du eta gogortu ingo da eta gogorra jango zu. Agian zaporea bada berdina, baina testura inundik inora ez. Zegatik, izoski makina batek ze egiten du? Mantekatu. Hotza ematen dio mugitzen duen bitartean. Hau da, paretak ostu izozten dira gailu bat, non paretak hotzotza dauden, eta gero dauka helize bat barruan, mugitzen duena pixkanaka, eta orduan ostuala krematxu uzten du. Bestetara kristalizatu egiten da eta gogorra geratzen da. Eta gisa da, badauzela horre makinak eta etxean eitxeko. Eta sartza itxuste, berez, goportxo bat olan, izozgaioan saltu biozula, 24 orduz hori hotzotza egoteko, gero prestakuntza hor sartu da, helize horregi bueltak emon. Baina, ez da inoiz, denda batekoa baino, berdin. Eta bebai, badauz beste teknika batzuk, hori, ez. Taper baten sartu, prestakuntza, eta gero, ordu erdiro atara da, sardexka batekin horrek izotzak apurtu. Eta holako bebai badauz, baina... Baina, sorbete hori, Patri, txorienen izan dukuk, jatetxean bagen eukan. Ez da izan, bai, esan, holako tutu bat iten gendun, esti tutu bat, gero barruan zeukan, hau etxe barri geneukan, holako Idiazabal gaztarekin indako krema bat, betegarri moduan, eta gainean botatzen genion granizatua ero zan txakolinana. Hau da, txakolina berotzen genuen azukrearekin eta gero olako erretilu zabal batzean izozgaioan sartu eta eskatzen zutenean norbaitek hartu sardexkarekin krak holan birrintzen genuen, usten genuen eta ateratzen zen hori sorbete bat izango zen moduan. Hori gainean jarri momentuan eta hor jute zen, kristaltxoak txakoli zaporearekin izoztuta eta hori erraza da egiten etxean. Baina ez da berdina. Eta egia da, izotz makinak ez dira batere merkeak. Txorien egiten izan genuen, hau Donadoni, hau Fernando Alberde hor getarikoa, munduko txapelketan bere mango eta espeletako piperre izozkiarekin, sorbetearekin, ez da izen bat, sari irabazi dituena,
eta berarekin azkeneko gailua erosi zuena, katxarroa, beraz, hau da Ferraria mundu hondan. Claro, hori profesionala. Etxian, eunda berrogeita mar da, olakuen gati bai, baukatzu, baina ez die dendakoak bezala izango. Hemen txeziko lau ez da, bueno, izoski batek eramango zaben, esnia, arrautzak, edo eramango zitxun, bere... Gozo, esne krema inglesa bat izaten da oinarrek. Hori da, gu kasu honetan, esne gozokia eta esne gaina. Gero, limore zapore geixa emoteko, limoian birrindura, bebai, jarriko zau, eta, listo, hau inbidana da, arrotu, eta gero limoiak krema honekin bete. Zaila. Bueno, hor, bitxia dana, izoskia beti identifikatzen ditugu, ez? Beroarekin, eta hau da, holan, ez dakit, ondartzan jateko kontuak. Europako izoski gehien jaten den, herrialdeak iparraldekoa dira. Bai? Iparraldeko herria dira, Danimarka eta izoski gehien jaten den tokia. Italia baino gehiago? Ohitura daukatelako postre moduan, uda zein negu, izoskia jateko, ohitura handia do izoskia jateko, eta guk, baina da hemen, zenbat eta zenbat izoski dendak neguan iziten dute. Eta, han, bueno, zorionez Durangon badaukabo bat, urte guztian, ez da bakarrik izoski denda, aukera gehiago saltzen dituzte, gozo, egiten dituzte gozogintzako gauza batzuk, baina han, ohitura, Durangon hartu da ohitura, txokora zoazenean, ero lagunekin baskari, ero afaria daukasunean, postre moduan, izoski denda honetako olako terrina handi bat, nahi dozuna, hori postre moduan jatea. Eta hori, bueno, urte guztian zer, izoski bat, ez duzetan beroa egin behar, postre moduan jateko, Egia da, gero kukurutxo batean da hori beti identifikatzen dugu, zu artifizialak. Eta, ondartzatik bueltan, ero, gato zenean, izoski bat. Nik benezen hartu nitxune izoskixak, abenduan egon nintzen, hor nire urte betetzen, abenduako gehian, eta han hartu nitxun. Eta izoskixak egunero hartzen genitxun, nori zen harteko. Iaz, beraz, segatik ez. Ohitura hartu izoskiak, esan dakoa, etxean indakoak ero bestela hemen, baina aldala artisauak, ze Euskal Herrian zorionez, dauzkau ekoizle artisau batzuk, saltzen dituzte, hainbat dendetan badaude batzuk, zan dezagun, kalitate honezkoak, eta, bueno, postre, on bat izan aldala, gaina lagundu iten du. Geisten, digestioiten, harinak izan aldie. Behitu lengunean esan otzun, hauan aparatua jarri hostiela hori barrutik. Antiinflamatorio moduan. Eta esan zuztan neskiak, mina emoten botzu, ibuprofenua ez hartu, ibuprofenuak ez dakiz osagai daukan, hartu paracetamola, edo izoskixa, danek esan behitu txorien enengot. Ne lagun batek piercina jarri zuen mingainean. Bai? Ez da izan denbora izoskiak, pure eta izoskia jaten. Handitua, mingaina gatu handitu da, eta geisteko izoskia jate zituen, eta ero pure jaten ez da izan denbora. Ontzak gaina eskalatzera etorrezan gurekin, da potitoak ekarri zion, potuak umen janarina, horre jaten azte pare bat, eta, bueno, pare batzu bota genitu mere kontu. Bueno, hemen txe, limoiak betetzitxugu krema honekin, eta soberan geratu jaten lehen, krema hau, hau da, lezibilidana. Nik utziotena hemen txorienera, erundotau eskaiura, makillajera, bolta unaztanik. Zinek txupau daudana da, garbi utzi dagoa, alesek. Orduan, goia ezberdina iken, emon muñitutxo bat, hau izoskaiura sartukot, atarakot lehen jarra itxonak, beste da lau ordu itxen biko zuen, da gero menta ostotxo batekin, da koieratxo batekin, zigor, barrura. Oso. Holaxe garatzen dira, gure limoitxuak. Politxak. Berez, mus hau tipikoa da, holan, jendeak itxen dau. Gaina jendeak limoian biharrien itxen dau jogurrakin. Limoi jogurrakin eta esne gozokixakin. Hau da, ez da limoirik ez daukate. Eta oinarri moen katillo bat. Katillo bat. Jogurran potoa. Hori da, hau da, berdina ikusi oso zelako errexadan. Ez da ez este potua jarriko zabenik. Baina bai, behitu politxa da eta itxuran, emoten dau, begira itxen dau. Berez hau da gure, limoi izoskia. Sasi izoskia. Zenbatin izan dituen guk, honek, sorbeteak, kaba era. Hartu limoi izoskia, bota txorota, kabana, hori, eskontzetan eta eramaten da ondiokan. Guk menua, hor postre moduan, ez egoen kartan, baina beti eskaintzen zen. Eta
Alderak eta nahi du probaten. Oso ona, Bai, ez da. Otzian ona, epelian, baina hori mus modu, Hori da. Horrekin nina duzu, izoz gainen sartu beharrean, hau zerbait eta hau jani bada. Nahi bazu. Ensalada, gero. Nik jango den da, oran, ikutu fresko bat emate dut, Astia, gozo, astia nire gustatzen gate. Bai. Pantsan gutatikona desberdintasuna. Eta hori bixar, martitzena, aste artea batzundako. Bai. Beraz, hemen izango gara. Beste bi errezeta, kontu pila bat. Hori da, ni txina aldera noia zu. Nola? Ni txina aldera. Bixarko errezetiak. Bai, txina aldera? Ni ez, nuko esan da txina aldera gara. Bixar gertu, baina hori bi errezeta. Llegate. Agur.